Aupa, eskean Kristo gara, arratietik, eta kontzertu hau ikusi ahal izango duzue bariku honetan, gaueko 10etan, 11 telebistan. Txikitatik gustatu izan zaizkio, hori zelaza. Ba, eskean Kristo 2011 urtean sortu zen, hainbat, beste talde batxutatik etorri gintxesan pertsonak, ba, hemen gauzenok, rock and rollak batu gintuen, gara hartan. Eta orduen handik itxire maketea atara, handik urte betera. Eta ta hori, ba, maketa hori txapelketa batxutara presenteute, ba, sorionez bandelei irabazi dite gero, BBK Life-en joginun, eta ba, bigarren disko hau basote kaldu satarateko aukerea emondozkun. Eta ba, ointxe dekun, igual, arrakazta hau disko honi esker lortu. Disko azote kalduz eta aurreko maketako diskoko kantak joko doguz. Apurbe, ba, gure ibilbidean zehar gehien bete dozkuzan kantak edo joko doguz. Eta ba, apurbet, espero dugu hau, ez da igual izingo gure kaletako konzertuetako hain ikusgarri iziten den moduen. Baina espero dugu gusto, zuontxako be gustoko izitea. Bueno, bazkenean danok pozik ez, urtein jako historia hau, 11 telebistagaz elkarlanean, elkarregaz, bizizke oso gauza interesantea iruditzen jako, badauz Euskal Herrien beste hainbat talde polango roioak iten hasi direnak, beste untxe azken aldien, eta iruditzen jako gauze potente bat.